Bueno, seigarren batzar honek nire ustetan suposatzen du etapa baten bukaera eta beste berri baten hasiera. Ziklo luze bat, berroi bat urten ondotik ikastolak iritsi dira heldutasun puntu batetara, mantenduz bere preskotasuna eta bere indarra, bere dinamika, baina aldi berean gizarte asko aldatu da, gure inguruneko personak ere eta beharrak aldatu indira, 21. mendean gaude, 21. mende honek esigentzi berri batzuk ditu, eta hoien inguruan seigarren batzar honek suposatzen du erronka eta behar berri horiei erantzun bat. Erantzun abanguardista bat, eraldatzailea, eta hortarako hartu diren erabakiak tresna ezin hobeak dira.